Julio Soto eta Oiana Bartra, txalo bero bat. Saio honek bi fase izango ditu. Lehenbiziko fasean ni jarriko diet bidea bertsolariei. Eta bigarren fasean bertsolariek niri jarriko diat bidea. Ikusiko dugu, ondo ezkontzen gehan, o ze pasatzen den. Hartu mikrofonoa eta hasi. Arratsalde onden hori, ongi goazen astera, sormena beti da berri, sormena beti aske da. Hirukote bat etorri gara, gauza berriak nastera, marrazki batzuk bersotu eta berso batzuk marraztera. Ederra jarri duzue bertsotarako lekua, kulturretxeko sabaia, gozoa eta diskretua. Naizta marrazten berez ez dugun segulako talentua, ia bazelan ateratzen den gaurko esperimentua. Esperimentu bat dela, egin gabea oraindik, naiz unaiek olakoak egin dituen lehendik. Marrazki batzuk egiten hasi, baita sormena barrendik, lehenengoa ikusi dutta, bildur pixkat ematen dit. Lehen marrazkian hasiak, lehen paperean erein, horkoan iomen naizta, izan ziteken edozein. Ta horregaitik jarri gaituzte, horratzean zein baino zein. Baina horkoa ez dakit norden, Julio edo Frankenstein. Eskerrik asko Oiana, zu beti dultzea, kartutxoz beterik nonbait, baita kartzu estutxea. Nere marrazkiarekin baina, dudan zalantza hausea,
ispilu aurrean jarritakoan, ez dut hain buru luzea. Ezara olan ikusten, hain zuzen begiratzean, luzea eta zabala, zarelako norantzean. Antza izpilu asko ez duzu, Julio zure etxean. Inoz aurrean jarrita ere, gaur izpiluan atzea. Izkutatzen denak baina, ez aldu agertzen lotxa, gu gara garena eta senti dezakegu poza. Naizta adarra jodidazun lehen, naiz parrez zetorren hotza, nere buruan neurrikoa da, zuri egin dizun kokotza. Baina nire kokotxa da, polita eta argian, hori da orain gure unaik egindako oparia. Ta begiratu hanka artean, ze distantzia handia. Ondino zerbait faltako zaio, unai non dago zaldia. Nik ezin uka dezaket, zuekin kontentu nago, baina Gasteizko hogetan partidu eharra dago. Hau antolatu duena ere, nastuta ez aldago frango, saioa jarri zenezaketen, ordu erdi beranduago. Pelota partida eta gure soto pelotetan, horretaz ibiliko da denpora osoan berbetan. Nik neuk ez daki zer finaldan ta, nor ariotedan olgetan. Ta zuk gorputza hemen daukazu, baina burua hogeta. Buru erdia hemen dut, beste erdia hogetan. Handira gorrita urdin, bi kolore bueltan, bueltan. Nik inbidia pixka bat badut, ta aitortuko dut zertan. Soilik gorria existitzen da, unaien marrazkieta. Unairen kolore eza, ez duzula gustukoa. Zu urdinez jantzi eta nik gorrian gertukoa. Bertxotara ere ekarri alda, frontoi aldeko trukoa.
Eta gaurkoan nork irabaziko gure buruz burukoa. Tarota ikasi nuen, ta dakit seguruena, etorkizuna letzen dut, geroa dut gertuena. Ta irabazle suertatzen da, ongi nahi egiten duena, eta gaurkoan izango dira, altuna ta altuena. Txikiak hartuko du, ez daki zenbat disgustu. Ainerrez egin duzunez, altuenarekin kusku. Txapa gainera nire indarra, iristen da justu. Tala ere gaur nire alde egin duzue apustu. Gaur apusturik ez da izango, ta beraz gorde kartera. Bersoa nola ezin den lotu, apustuaren katera. Zentra gaitezen panel txurian, alde batetik bestera. Eta doinua alda dezagun, marrazkiakin batera. Oraindik ere ez da ikusten, marrazki bat borobila, baina apurka joan gaitezke, intuizioaren bila. Belarri ondoan objektuaz, ageri zaigu mutila. Ta hemen inork ikusi aldu, gure Julioren mobila. Nere mobila ez da galduta, ez zaitea hasi kexan, baina azkeneko marrazki honek hartu berri nau sorpresan. Elizondora heldu aurretik, jendeak gaur jakin dezan, zeinekin ari nintzen hizketan, oraindik ezin dut esan. Hor oso azerre omen nagoela, baina auskalo zergatik. Lehen Juliorekin hitz egin duta, izango da horregatik. Komunikatzen oso gatsa da, hori oso ondo dakit. Mobila dauka horrelakoa, eta ez dauka WhatsAppik.
Bai nik ez daukat horrelakorik, bizi naiz zaharren antzeko, ta zuek berriz bizi zarete, Twitter eta WhatsAppeko. Oianak deitu dit lehenagota, haserrea azaltzeko. 20 zentimo gastatu ditu, nirekin hitz egiteko. Eta deia hor eduki dugu, gure mobilak hain urren, bai Elizondon oianarekin, lehen kartutxoa erren, Juliok baietz esan du eta, han nirekin aurrez aurre, baina ondino ez dut ulertzen, zergaitik nagon haserre. Deszifratzen goanez, pausurikan pausu, garbi dago zergatik, hartu azaren su. Saioa Juliorekin, ta serre xamar zu. Ez dut ulertzen eta kezkaturik nauzu, zergatik etzen nun nahi, azaldu ezazu. Zurekin kantatzeko behar da adorea, naiz edo norentzako izan orea. Zurekin ezin da egin rimaz errorea, raro geratzen baita zure zaporea, ta ez duzu ulertzen nire humorea. Zure umore hori, barka baina zertzen, nere errimak ere hasia aztertzen. Ezin dula faiatu, hasi zait agertzen, baino alperrik zaude kezkatan lehertzen. Elizondo hainbeste ez dute ulertzen. Motibo gehiago daukat, behar duzu jakin, zugaz zaioak dira, gura eta ezin. Gara bi estatura, tan gara bi adin, mikroan gora bera ibiltzen naiz jolin, saioa amaitzen dut tortikulizaki. Ni naiz altua edo, zuzara baxua, esplikatu nahi dizut nik gaurko kasua. Hau da gauza proposa,
hartu deskantxua, da metafora edo zerbait alatxua, bersoa dela gauza gora beratxua. Gora berekin egin, hainbat zaio mota, antza zuri ez dizu, alturak inporta. Ni txikian konplejuz, ia beti jota, horrela apurtzeko, horrelako soka, zaioa egingo dut, zaldian igota. Ez alduzu nahi nere eskutan igota, edo sentitu behar zara hain itota. Mikroak gora bera, badira bi nota, baino ez zaitezela hasi nire kontra, antolatzaileari bota jozu bronka. Antolatzaiek dute horrekin ganora, ta bikote ederra ez da izango ba. Naizta batzutan jardun bera eta gora, azkenean betetzen dugu metafora, ta beti amaitzen dut kantatzen gustora. Bata da neurri handi edo txikikoa, ta bietan auskalo norkdun begikoa. Baino ez zaitezela sentitu itoa, gaur ere geldituko da agerikoa, zarela bersolari neurri handikoa. Hartu beharra daukat, nik hortaz patxada, eta zeharo kendu lehen neukan ikara. Handitatzun txiki hau kanpora atara, eta egunen baten aiegauko gara, sentidu guztietan zure alturara. Oiana ni gaude, ja galdu xamarri,
Ez dakigu jaku jo behar dugun adarrik. Orain zure txanda da ez dauka deus txarrik. Nik momentuz ikusten dut etxe bat bakarrik. Momentuz ikusten dut etxe bat bakarrik. Oraintxe badaukagu guk itxaropenik. Ez dakit azertatu egingo neukenik. Naizta irudiak orain ez izan izenik. Hori altzazu dala esango neukenik. Hori altzazu dala esango neukenik. Altsasuko herria delako zehazkin. Pairatu duna zenbait, trabata sarraski. Ta hori da manifazar baten argazki. Jende asko dago baina, falta dira zazpi. Jende asko dago baina, falta dira zazpi. Berdek egiten dabe, oinbe enbarazu, eta euki dituzte, jada zazpikazu. Ta azerrez bete eta nola ez altzazu, bazer egingo dute, altxatu eta zu. Bazer egingo dute, altxatu eta zu. Faltan duzu semea, neska edo laguna, eraman dutelako, loturik urruna. Naiz manifestazio baten oihartzuna, tamalez ez da aski egiten duguna. Tamalez ez da aski egiten duguna. Zeo zer egiten da, antza denez oker, batzuen sufrimendu, ta besteen plazer. Lepo bete zirela, kaleetan bazter, baleatzokoa ondo, gaurtik aurrera zer. Baleatzokoa ondo, gaurtik aurrera zer. Naiz eta mingarria zaigun imaginan, naiz eta nekez segi daiteken aitzinan. Bihartik aurrera zer, hori gure mina, ta hori da galdera bat erantzun ezinan. Ta hori da galdera bat erantzun ezinan.
baina ezin gaitezke horrela eseri. Ezin daitekelako era hontan segi. Antza ez daukagula erantzun gehiegi, baina hori esplikatu euren familieri, baina hori esplikatu euren familieri. Bueno, zein eman jarri geha, baina hain berriz humorari helduko diogu. Eta joku bat egitea proposatzen dut hemen. Eska nola gauden honi marrazkilari bat, eta bi bertsolari, eta nik etxetikan propio ekarri paperan moztuta. Joku bat dingo dugu. Bertsolari batek hitz bat idatziko du, hitz bat, pertsona bat, objektu bat, paperean. Oian hasiko da, askotan. Vale, horrazkazu... Dena ez erabili, Gauzatu gani behar dugu. Orduan, zui idatziko hitz bat, objektu bat, pertsona bat idatziko du paperean, zuei erakutsiko dizue. Zuei erakutsiko dizue, eta Juliok eta nik ez dugu jakingo. Orduan, Juliok galderak egingo dizkio, eta ematen dizkigun esplikazioen arabera, ea Julio eta nire artean nik marraztuz eta bera egitzez, ber zer lan asmatzen dugun. Ulertu da, edo? Bai, arti da. Ni pres nago ta hasi dadila jolasa. Ordu bat baino gehiago ezin dugu pasa. Lehenbiziko galdera baldauka bihotzik. Galdetu ezazu berorik edotzik. Beraz persona bat da zalantzarik gabe. Baina pertsona motak ere asko daude. Ni antzeman da nago ez duzula maite. Ez da nire laguna enteratu zaite. Begiratu behar aldut Espainiarantzan. Espainian zoritxarrez daukagu ardatza. Ta bizirik aldago zure personaian. Uste dut bazeukala hiltzeko garaia. Buruari ez diozu buelta asko eman. Oso harin didazu pertsona antzeman. Bizarrik etzun baino ez altzen barbera. Fidel esango zendun ta hori hobeda. Aber, nastu nahi nauzu. Bai, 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 bai. Rita da nire izena ta enuen esan nahi. Baino asmatu baitut igual azkarregi. Listo egia zara argi gera bedi.
Zurea zer da pertsona edo objektua? Objektu bat data nahiko perfektua. Pentsatu behar izan duzu hori birritan. Eske burua galdu oi baitzait sarritan. Perfektu izatea zer da zuretzako? Bizitzan erabili oi duzula asko. Etxean edukitzen alduguk hori. Bai, ta asko daude berde gorri hori. Zertako erabiltzen dugu hori baina. Pasatzeko momentu bat bikaina. Orduan izan behar da aspiradorea. Izan ziteken baino ez asko zobean. Janari motaren bat izan leike igual. Ez da janari bat segi zabal. Eta egoten alda hori sukaldean. Edo zein tokietan goian edo bean. Pizkat galduta nago egia esan da. Gazte denborara edo ara eraman da. Txosnako edalontziak dira zure oiek. Ez, oiek ez direla aitortu dezake. Eske astuta dauzkat nik gazte garaiak. Zoaz umezarora ze garai lasaia. Igual izan daiteke ipuin motaren bat. Ez baino nik oraindik etxean bat daukat. Igual jostailu bat da zure objektua. Bai, jostailu bat data guztiz perfektua. Eta guk zertarako erabiltzen dugu. Baitxetik ibiltzeko antxe buruz buru. Panik eskalestriza ez nuen eukitzen. Ez da eskalestrisa segi izerditzen. Eta ere enintzen barbien zalea. Gainean ibiltzeko da gauza noblea. Agian trizikloa izan daitekela. Nik uste dut txalo bat merezi duela.
dala asmatuko, horixe esan di. Bakarrik esan dizut moskeatzea gaitik. Benga Gaztelu mendi asmatuko dugu. Hori izan behar da gaurkoan helburu. Hau persona bat alda lehen bezalakoa. Pertsonetan jarrita ez dago gakoa. Beraz objektu bat da, perfektua ote. Ez da objektua edo hori diote. Ba orduan ez dakit orain zer galdetu. Orain dino ez zaudezu hitzetik gertu. Sentimendu bat alda, ez dela. Uste dut pizka zaila ipini dotela. Merezi dugu eta pistatxo bat eman. Paisaietan agertu daiteke aukeran. Bale orduan zerbait ikutu ezinan. Bueno, ikutu daiteke bere imagina. Galdera bat agian haizea ote da. Ez hau ez da joaten haizeen aldera. Baino baldu loturaik haizeakin ala. Esperoagoa da imaginau ala. Bale zerbait beroa ta ez da objektua. Topatu behar duzu zuk zer galdetua. Eguzkiai objektu deitze aldiozu. Ez horrekin ez egin hainbeste esfortzu. Olakorik baldago etxeetan edo. Ez paisaietan dago esan dizut gero. Baino paisaietan bai ta erreala alda. Baina bada zeo zer oso bisuala. Baino erreala alden jakin nahiko nuke. Ikusteko behar dira 3-4 urte. Bale beraz zeruan dago txintxilika. Berago joan zaitez gutxika gutxika. 3-4 urtetan ze ikusi daiteke. Hori ez hartu kontutan, ez jarri hain fuerte. Erki gabiltza eta zuk segi horrela. Uste dut despistatzen, zuek zabiltzatela. Ez omen dago txarto, ta gero dio bai. Imaginatu zaitezu eguzkitan blai. Nik ez dut entenditzen proposamen hori. Are arte batean behar duzu erori. Beraz deserturantza abiatu nadin. Hola nobeto zoaz Julio harin. Zure bihurtu zara nere oasia. Nahi dudanean daukat Kristoren grazia.
Niri ez dit bape grazirik egiten. Objektu hau ez dute Bizkaian jakiten. Beraz objektua da txibatu didazu. Eske pista batzuen beharra daukazu. Agian izango da Nafarroko gazta. Ez objektu honek nun nahi arrakasta. Jatekoa ote da, edo txarto nabil. Urakin jaten dunak igual burua hil. Badespistatu nauzu zuk pista horrekin. Zu segizu galdetzen taleginak egin. Objektua ez dela Bizkaira iritsi. Ez broma bat egin nahi nuen lehenbizi. Ez da objekturen bat teknologikoa. Bai baino pixkat zarra nahiko aspaldikoa. Zuk erabiltzen duzu, olakorik ala. Ez baino uste dut sarri ikusi dudala. Bombilla izan leike zure asmakizuna. Nik uste dut arekin lotura bat duna. Argia izan leike, bombilla ez bada. Oiana pixkat arrimatu zara. Eta bestela izan daiteke fokoa. Baina fokoak behar baitu piztekoa. Metxeroa izan alda, piztekoa dena. Ez segi astintzen zure almazena. Ba ez bada metxeroa, agian da sua. Ez. Baina duzu lo bat nahiko graziosua. Kobazulo bat izan alda zuarekin. Ta zulo batean dauzka bizulotxo berdin. Sudurra ez da izango, desbiatzen nago. Etzazu begiratu, zuk urrutiago. Lagundu egidazu pizka bat zentratzen. Oiana has daitezke hemen begiratzen. Unaik dino hau dala interruptorea. Ez baino ondoan dago bere balorea. Agian izan alda, entxufearena. Honek lotura batu ja neurriarena. Voltioa izango da, neurruia hartuta. Baina voltio batzuk dauzka pasatuta. Ez bada voltioa agian batioa. Honek naio triziklo bat tapatioa. Nola neurtzen daba, argian indarra. Pentsazazu kable bat motza eta txarra. Ez ote zara hasi, bomba bat egiten. Beti indarra ez da egoki iristen. Elektrizidadea alda zure hitza. Hori entxufatzea da bere baldintza. Entxufe bakarra ez da PNV-rena. Objektuak duzulo bat entxufearena.
Jo ez dut ulertzen, ze zulo dinosun. Baintxufea sartzeko aber pistak entzun. Entxufean zuloak izenik baldauka. Oianaren logikak kezkatuta nauka. Igual zuari zara metafora eiten. Begiratu pixka bat sartu eta irten. Bale izan daiteke alargadorea. Lehendabiziko aldiz kantuan, ari ginen unaiekin, tan ikuste ongi pasa dugun esperimentuarekin. Naiz bersoa den imperfektua, naiz da ez dauden bi berdin, nik uste ongi pasa dugula objektu perfektuekin. Asmakizunekin bueltan, nik makina bat apuru. Denok batera ibili gara ordu bete bat inguru. Batzutan zalantzati samarrik, ta bestetan seguru. Igual honenak ez gara baina, irudimena badugu. Irudimena izan liteke, sarri pixkat absurdua, sormena nola ez den izaten, gauza oso segurua. Orain entenditzen dut nola den, Julio Sotoren mundua. Alargaderan sartu zidaten ume nintzela burua. Ni ere modu arraro baten, nauela dierazia, ta horrelaxe sortu digute, gubi hori ekstasia. Gure buruaz barre egiten, ta badugunez grazia. Zoragarria izan da hemen sortu dugun oasia. Entzulea eta bersolaria, beti oasien jiran, hartu emana baita bersoa, itza txaloen segidan.
Etorri aurretik bizkarra oso, zuzen gelditzen zitzaidan, begira zure erruagatik, zetxe patera zaida. Kristoren txepan azkagarria, marrazkietan atera, zure bizarra eta zimurrak jarri dizkizu batera. Zar planta eta desgaztau planta, duzu nire arabera, horrelakoa izango zara hemendiko 20 urtera. Hogei urte zartu nahi nuke, zartzaroak zein biri, aritu gara jolas egiten, orain zizta, orain ziri. Berso saioa gozatu dugu, hori argi gera bedi, baina kukaina merezi duta, txalo handi batu nairi. Gure ideiak paper gainean, boligrafoaz lurrundu, batzutan hurbildu naiz zigun azkenerako urrundu. Makina bat da unai pintatzen, eta hori ezagundu, baina egia esan gaurkoan ez digu asko lagundu. Lehendik erresa etzen bidea, guk ez genion errazten. Guk bukatu dugu honen bestez, gozatu dugu nahasten. Aurrerantzean segiko dugu, hitza hitzari orrazten. Ta zuek ere segizazue, zuen bidea marrazten. Oso gustora etorri gara, gu hirurok zuen gana. Beraz eskertuz agurtu behar Unai, Julio ta Oiana. Plazerra izan da urrengora arte, danoi mozu handi bana. Espero dugu merezi izana, finala galdu izana.